Bai. Hasiko gara. Lasto altxatzean arituko direnak. Amaiurretik etorriak, Inigo Goienetxe, Igor Goienetxe eta Txantreatik Aitor Blanco. Ingudean altxaldi egin ditu Inigo Goienetxek eta 21garrena hurrengo 8 segundotan bota du. Orain Aitor Blanco arituko da, Txantrearra. Errekorda orain arte Xabi Iseinek dauka 23 altxaldi eman zizkion 2007an. Hortxe Aitor. Altxaldi egin ditu Aitor Blanco eta esan bezala Inigo Goienetxek 20. Beraz, hirugarren kirolari ezanen dugu orain. Igor Goienetxe amaiurrekoa ere bai. Eta bere izan da azkena
lasto altxatze txapelketa honetan. Azken urteetan 2016an eta 2017an Inigo Goirenetxe izan zen txapelduna. Orain, Igorrek heltzen dion txapela hori. Bi altxatze. Hirugarrena. Hau. Seigarren orain, eta erritmo honean doa Igor. Amaika minutu Aitorren eta marka hori beteta 20 altxatuko da txapeldu izateko Elimarko dituena. Horren bai. Azken segunduak orain eta hortxe horrela. Azkena ez du egiten izan eta epailu ez zer duten. Amaros, altxatu egin ditu Igorrek, lastoa eta 7 metrotara jarria dago polea. Eta lastoarekin polea hori ukitu beharko du. Hori izaten da balio duen altxaldia. Prest bada, kirolaria. Eta zira, Inigo Goirenetxe, Amaiurtarra. Bat. Bi. Hirugarren ere, eta esan bezala, 2 minututan Elimarko du lan. Seigarrena orain. Amargarrena. Amaika. Azken segunduak eta lentxe amaituta.
suerte, Íñigo Goyeneche. Beraz, lasto txapelketa eginda, motozerrara pasako gara orain eta...
Las 3 figuras que van a realizar las sortearemos vendiendo ahora unos boletos. Pasaremos por la plaza vendiendo los boletos y por lo tanto, en cuanto terminen, haremos el sorteo para ver quién se lleva esas figuras a casa. Josetxo Urrutia, Labayengoa, Alex Fernández, Iruñekoa, eta Javi Jimenez, Iruñekoa ere bai. Altxalditan dago, 2009an egina. Pasata, orain amaitu dituzte hiruek figurak eta Nerea Diaz Tapatxi alkatek Iruñeko Arte Eskolakoek baloratuko dituzte esateko zein den txapelduna. Gero beste taila bat egin beharko dute, baina lehenago ingude txapelketa izanen dugu orain.
Juan Asinek bukatu du bere figura, eta oraintxe amaitzen ari dira ere Mikel Lasarte eta Peio Cañamares. Azken minutuan sartuak dira, beraz, azken okituak eman hartu izkietorrek. Laro gita, hasi da, Alex Fernández. Joan zen urtean Alexek 78 jasoaldi egin zituen, bigarren geratu zen Jose Urrutiaren atzetik. Azken segundotan sartua. Eta orain amaituta, Alex Fernándezek. Hirurogeita hamazazpi jasoaldi egin ditu Alexek, joan zen urtean baino bat gutxiago. Eta bigarren arituko da orain Javi Jimenez. Bakoitzan alturara jarri behar da goiko partea, eta beraz orain Javin alturara ari dira jartzen. Eta lehenengo aldia dauka Javi. Joan zen urtean aritu ziren Jose Urrutia eta Alex Fernández. Eta horten lehenengo aldia dauka Javi Jimenezek. Te cuento las que llevas, ¿vale? Venga, va, cada 10. Eta bota beharreko marka 77 altxaldi. Hortxe Javi.
Minutu bat, egin beraz 30 segundo eta momentuz erritmoa mantentzen. Azken segundotan sartuta, eta orain mainekean abaritzen zaio. Baina hor txamaituta. Eta Alesei baino pizkal gutxiago, 73 jasoaldi egin ditu Javi. Beraz, momentuz, Ales aurretik, eta hirugarren eta azken kirolari izanen dugu orain, Josetxo Urrutia. Bera da joan zen urteko txapelduna, eta ea urten ere txapela hori eramate dituen, edo Alesek irabazten duen txapela. Ia presia Josetxo Urrutia, 9 aldiz da Nafarroko txapeldun, eta joan zen urtean ere bai, eta azken urte guztitan izan da txapeldun Josetxo. Eta errekorra esan bezala, 84 altxalditan dago. Prest da Josetxo eta epaileak hasiera ematen duenean hasiko da. Hasi da, eta ikusten duzuenez teknika ezberdina erabiltzen du beste aldera jasotzen du Josetxo Urrutiak. Erritmo biziagoa doka, baina esan bezala bukaerara erritmo horretan iritsi beharra dago. Eta orain aldatzen du teknika, indarra ere ezberdinean egiten baita, eta beraz indarra neurtzeko aldatzen da normalean teknika hori. Azken segundoak eta erritmoa mantentzen oraindik. Eta hor txamaituta, Josetxo Urrutiak. 87 jasoaldi, eta beraz, 2019an Nafarroko txapeldun Josetxo Urrutia. Beste behin ere, eta 10 aldiz da jada Nafarroko txapeldun. Bigarren izan da gaur, Ales Fernández, eta hirugarren Javi Jimenez. Bere lehenengo aldiarekin ingunean. Eta hemen ere urte asko dira Maika Ariztegi Nafarroko txapeldun dela, 9 aldiz izan da bera ere Nafarroko txapeldun, eta 5 aldiz Euskal Herriko txapeldun. Errekorra gainera berak dauka 2017an egin zituen 89 altxalditan dago errekorra, eta emakumeek ingude
beste inguru batekin egitu dute, 9 kiloko inguruarekin, eta mutile bezala minutu terdi. Joan zen urtean bi kirolari aurkeztu ziren, Maika Aristegi bera eta Esti Gaztearena, eta urten 3. Azken hau ez dago, eta Irune Biurrun eta Virginia Finol arituko dira Maika Aristegirekin. Eta hasi da Irune. Irunek ere teknika aldatzen du. Lanak bukatzen ja Irune eta nekea nabaritzen da, baina oraindik ere azken segundotan indar pixkate indarko du. Aupa Irune! Azken segunduak orain, azken indarrak. Eta orain txea maituta. Irune Biurrun, Anxo Endarra. 80 jasoaldi egin ditu Irunek. Eta Iruneren ondotik Virginia Finol izanen dugu. Eta beraz, 80 altxaldiko marka dauka hobetu beharra. Bere alturan jarria eta beroketa egin eta gero hasiko da Virginia. Eta hor txasu da. Hortxe erritmoa mantentzen, eta azken segunduak izan ditu orain. 80 dira hobetu behar dituen atxaldiak. Azken segunduak.
Eta orantxe amaituta 94 Altxaldi. 94. Eta errekorretik gertu geratu da 89 baitira. Errekorra eta joan zen urtean Maika Aristegi 96 egin zituen. Laro gita malau Altxaldi egin barko ditu Maika Aristegi, joan zen urteko txapela aurten ere etxera eramateko, ez du lan erreza. Eta marka hobetzen ez badu, Virginia Finor izanen da lehenbiziko aldiz Nafarroko txapeldun. Hortxe Maika, Itoren Arra eta 9 aldiz Nafarroko txapelduna. Erritmoa mantentzen eta gertu izanen dira puntuak Virginia eta Maikaren artean. Azken segundoak orain. Eta lanak amaituta. Eta 95 Altxaldirekin eta Altxaldi baten aldearekin Maika Aristegi Nafarroko txapeldun. 10. aldiz. Altxaldi bakarraren aldea izan dute Virginiak eta Maikak. Eta ingune txapelketa amaituta berriz ere motozerrara